Bueno, ni Maider naz, arrasatekoa. Ta nere hausnarketatxua galdera izango litzake apur bat, prekariedadean inguruan. Egisa esan da ni, ontxe bukatu dute hirugarren maila karreran, ta lan munduan asko ikena sartu, baina badakit, mendik pare bat edo, bueno, urte bete, pare bat urte barru, horren aurrian egongo nazela, ta zalantza edo kezka bat badaukot. Aioko nazorra eta eukiko seguramente bai lan prekario bat, soldata prekario bat, eta igual, egoera prekario bat bebai. Orduan, ztakit, guri oinarte mundozkuen soluzinua alde batetik adegiko presidentiak eta lehendakarixak berak, izenda migrazinua mundozku soluzinua moduan edo kanpora fatia. Orduan, nigureko nauke jakin EH Bilduk horren aurrian ze jarrera hartuko lauken, oze, ze daukon pentsauta horren aurrian ekia. Olako, zakit, prekarietatean inguruan. Esker. Prekarietatearen inguruan, ohikoa da esatea prekarietateak herri honetan eta munduan emakume aurpegia duela eta gazte adina duela, ez? Eta egia da, Euskal Herrian ere egiten diren lan kontratu gehienak prekarioan direlak, eta egia da ere, batzuk esaten dutenean, bere programa ekonomiko, ero bere programa politiko osoaren 180 aplikatu dutela eta oso pozi daudela, PNV-ren kasuan gehiago esan zutela, eta Urkullu jaunak esan zuen, gazteek nolabait ere aukera bezala bizi izan behar zutela kanpora jute hori. Eta, bueno, ongi, bueno, segurazki alemaniar enpresariek oso pozik egongo dira, gazte oso prestatua juten baldin badira Euskal Herritik, lan egiten badute eta soldata ziztrin batengatik lan egiten badute ere. Baina nik askotan aipatzen dut, hemen ere aipatuko dut. Hori esatea da, esatea bezala, presoen dispersioa oso nuragarria da turismo egiteko Estado frantsesetik eta Estado espainoletik, bai, badaukera bat, bai, baina ez dugu nahi horakorik egitea, ez? Orduan, esango nukena da, prekarietatea ez da kasualitate bat. Ez da gertatzen nolabait ere jainkoek horrela inposatu dutelako, jainkoek horrela planteatu dutelako. Prekarietatea da erabaki politiko bat. Eta erabaki politiko horrek zeri erantzuten dio. Ba, bagoaz berriz printzipio eta balorei. Kapitalismoak behar duelako bere etekin tasa etengabean igotzea. Da gaixotasun bat. Nik askotan esaten du, pobrek gauzak akumulatzen dituztenean gaixoa direla esaten da, ez? Diogeneseko sindromea da hori, gauzak pilatzea. Baina kapitalismoan dirua pilatzea ohorezko gauza bat egiten dute, ez? Hori oso onuragarriko den tendentzia bada, ez? Berdin da hilgo bazera ere eta 7.000 milioi baldin badituzu. Eta ez dituzu disfrutatuko, ez? Orduan, esan nahiko nukena da, erabaki politikoekin kontrastatu egiten dira, edo kontrajarri egiten dira. Eta beraz, lehen kooperatibari buruz esaten genuen enpleo duina behar dela sortu. Eta horretarako, esango nukena da, guk buru jabeak izan behar gara. Eta buru jabea baldin bagera beste politika batzuk egiterik eukiko ditugu. Eta ez ditugu gauzak erretzak izango. Ez dut esan nahi ere, eta hitzai sekula gustatu esan, gu gobernura heltzen baldin bagera, ba, dena konponduko dugu eta dena ondo ingo dugu eta dena... Ez da hori. Guk, gobernura iristen baldin bagera, gauza konpontzen saiatu ingo gera. Baina gauza bat esango dizuet. Gauza konponduko dugu zuekin. Zuekin ez bada ezingo dugu konpondu. Badakigulako gobernu baten margenak direnak. Eta hori lan askorekin eta borrokarekin konponduko dira.